Egun on guztioi eta mila esker gaur hona hurbiltzeagatik. Egun berezia da gaurkoa Albert Daniarentzat ez dugulako liburu bat aurkezten. Bi liburu aurkezten ditugu, baina ez bi liburu aurkezteagatik bakarrik, baizik eta batez ere ze bi liburu diren, gaur aurkezten ditugunak. Albert Dani argitaletxeak 30 urte luzez helburu bat izan du, besteren gainetik, eta helburu hori izan da literatura ona publikatzea. Literatura ona, bai euskaraz, bai gaztelaniaz, genero diferentetan, eta bar. Baina literatura ona. Kontua da, testu on bat, ez litzatekela gauza asko izango, ez balitz joango lagunduta beste hainbat elementuz. Liburu on bat egiteko, ez da bakarrik testu on bat behar, baizik eta gero diseinu aldetik, portada aldetik, irudi aldetik, tipografia aldetik, elementu asko daude liburu on bat egiten laguntzen digutenak. Eta Albert Dani ere zentzu horretan saiatu da betidanik ez bakarrik testu honak, baizik eta liburu honak ere plazaratzen. Eta horren adibide nagusia izan daiteke, oraindik ere irakurle veteranoak garenok, gogoratzen garela, adibidez 80ko hamarkadako liburu haiez, ez bakarrik idazleengatik edo tituluengatik, baizik eta baita ere, zeukaten diseinuagatik, eta zeukaten portada eta barrekoengatik, aldaketa garaiak bizi ditugula esatea, ez da gauza handirik esatea, bai euskal liburugintzan, baina partikularki eta hau agian importantea da, hemen azpimarratzea, aldaketa garaiak bizi ditugu baita Albert Dani argitaletxean ere. Hau da, sortzaile eta editore nagusi izan zen Jorge Jimenez Beck 2023an hil zenetik, bere seme Oier Etxebestek hartu du erreleboa, eta beraz aldaketa handi bat gauzatu da, eta etapa berri bat hasi dela esango genuke. Hau da, betiko espiritua mantendu nahi duen etapa berri bat, baina pixka batean ere 21. mendera egokitu nahi duen. Eta aldaketa hori nolabait visualizatu ere egin nahi izan dugu, eta aldaketa batzuk aurkeztuko ditugu gaur, irudi aldetik, diseinu aldetik, eta segurazki aldaketarik handiena da logoaren. Logo berri bat aurkezten dugu gaur, Albert Dani etxearen logo berria, 30 urte luzez, bere garaian Olariagak diseinatutako logo jada klasikoa izan dute argitaletxeko liburuek, eta gaurtik aurrera, datozen liburuek eta datozen urteetan, logo berri bat izango dute Albert Daniako liburuek. Eta da, hemen ikus dezakezuen logo beltz eta klasiko eta atemporal eta esango nuke elegantea. Izan daitekeena, hori norberaren imaginazioaren esku utziko dugu, baina tira, liburu ireki bat, eguzki bat egun sentian esnatzen, edo dena delakoa. Atzo batek triku bat aipatu zidan, hori ere izan daiteke, Bernardo Atxagaren trikuarena logoa. Tira, logoa ez da berrikuntza bakarra, logoarekin batera gaur ere aurkezten dugu bilduma berri bat, argitaletxeren bilduma berri bat, sail berri bat, Patrika izena duena, ez paprika, ez nahastu espeziarekin, baizik eta Patrika poltsiko, zentzu horrekin. Bilduma berri honek nolabait autore, saiakera, literario laburrak argitaratuko ditu, autore, saiakera, literario laburrak. Pixka batean erentzian ere jaso nahi du Albert Daniak berak 1998tik 2006ra martxan izan zuen beste sail bat, eta sailura zen Zer berri, guztira 41 titulu publikatu ziren bertan, eta sail berri honek, esaten nuen bezala, pixka bat jaso nahi du bildumaren espirituan nolabait, orduko hartan, bilduma hartan, publikatu zituzten liburuak Ramon Saizar Vitoria, edo Arantxa Iturbe, edo Joki Muñoz bezalako idazleek, eta beraz, pixka bat, oinordetzan, orain jaso nahi dugu,
orduko hartan egin zen lanura. Beraz, saiakerak jasoko ditu bilduma honek, ez fikzioko lanak, ez narratiba edo bestelakorik. Pixka bat, autore batek gai konkretu baten inguruan idatzitako testuak izango dira, hori izango da gai nagusia esan dezagun, pixka bat gaur egunean informazioz gainezka gauden garai hauetan, ez? Ea autore batek gai konkretu bati buruz zer daukan guri esateko, eta gero ere, saiatuko gara testua nolabait lantzen, zaintzen, hau da, idazleak edo aukeratzen, liburu hauek idazteko, hau da, ez da, itezela izan, saiakera akademiko aspergarriak, baizik eta esku pixka batekin idatzitako liburuak, ez? Bilduma aurkeztuta, lehen bi aleak ere aurkeztu nahiko nituzke, laburki bada ere, gero autorei noski emango dietitza, eta haiek baitza egin dute zabalago bakoitzak bere liburuari buruz, baina tira, lehen bi aleak dira alde batetik saila inauguratzen duen zer egin Miranderekin, eta kasu honetan jena hasten gara arau bat puskatzen, ze ez da autore bat liburuen egilea, baizik eta 3 dira, arauak horretarako daude, puskatzeko eta aldela lehen bailen. Orduan, 3 autorek osatu dute lehen liburua, Patrikako lehen liburua, eta dira Santi Leone, Gorka Bereziartua eta Katixa Dolare. Mirande jaio zela 100 urte bete diren honetan, pixka bat bere obra eta figuran sakontzen du liburu honek, autore bakoitzak bere ikuspuntu propio eta berezitutik. Baina azkenean pixka bat liburua ibiliko da, orokorrean literatura eta moralaren arteko harreman edo auziaren bueltan, ez? Eta esan bezala, gero beraiek sakonduko dute pixka bat gehiago. Bigarren liburua, Marcos Sapiainek idatzi du, eta Ni laiko darama titulutzat, niri ilusio berezia egiten dit Marcos Sapiainen liburu bat editatu eta kaleratu izanak, hau da, beste 3 autoren liburua ere publikatu izanak ilusio handia egiten dit, baina Marcosen atzetik, denbora askon eraman, bere obraren irakurle naiz, miresle ere bai, bere figuraren ere bai, eta orduan bere testu bat editatu eta publikatu alizatea egia esan, arro egoteko motibo bat da, eta ez da orain berriki Euskadi Saria irabazi duelako, da horretaz aparte, horretaz gain, luxu bat izan delako, bere liburua editatzea. Orduan, Marcosen liburuak Ni laiko izena du, Robert Gravesen novela famatu dura, Ni Claudio nolabait imitatuta tituluan, baina pixka batean hori erlijioekin eta sinesmenekin eta batez ere laikotasunarekin izan duen esperientzia kontatzen du bertan, pasarte biografikoekin eta gero molde ugariko hausnarketak tartekatuta ere, ez? Orduan, 2 liburuak laburki aurkeztuta eta gero autorei hitza pasatzeko asmoz noski bukatu nahi dut esanez, Patrika bilduma honek helburutzat daukala urtean, esan dezagun 4 bat liburu publikatzea, hau da 2 udazkenean orain bezala eta beste 2 udaberrian, eta bildumaren espiritua pixka bat aurreratu edo aurkeztu dugu da, baina tira, liburu eramangarriak egitea ere bada, prezio ere merkexeagoak esan dezagun, eta tira, esaldi borobil bat esateko, poltsiko guztien eskura dauden liburuak dira, eramangarri izan nahi dutelako, baina gero ere merkeak ere izan nahi dutelako. Eta diseinua, agian igarriko zenioten, baina bilduma honen diseinua pixka batean dago, bain justu Alberdaniako 80ko hamarkadako liburu haien diseinuan inspiratuta. Libreki esan dezagun, edo garai berrietara moldatuta behintzat, baina tira, baitu elementu batzuk identifikarriak direnak orduko liburu haiekin, portada esan zagun vertikalki moztuak, 2 kolore edo 2 tonalitate diferente alde banatara, eta kasu honetan, izenburua eta autoreen izenak ere vertikalean joango dira,
Eta noski, logo berria, lehen handiz, liburu batzuetan islatuta ikusiko dugu. Orduan, diseinu hau da, aldaketa orokor baten lehen pausua esan dezagun, edo aurrerapena, gero bilduma klasikoak ere, Alberganiako bilduma klasikoak, udaberri aldera ere, diseinu berriarekin aurkeztu nahi ditugu, publikatuko ditugu diseinu berriarekin, udaberrian, pixka bat itxaron beharko dugu, gauza honak itxanoran azten diren bezala, baina udaberrian etorriko da diseinu orokor berria ere. Eta azkenik bukatzeko esan diseinu lana, Hondarribiko bi bat estudioaren esku egon dela eta oso eskertuta gaudela egin duten lanarekin. Naiz eta gaur ezin izan duten gurekin egon, baina hemendik eskertza bat luzatu nahi dira. Eta hori esanik, eta agian behar baino gehiago luzatuta, baina zer egin Miranderekin liburuaren autorei pasako dietitza, eta agian nahi baduzue, liburuan kapituluak agertzen diren ordena horretan egin nahi bagenu, Santi Leone litzateke hitz egiten lehena. Bueno, egunon, lehenik eta egin esker mila Oierri eta esker mila Aritzi, liburua eta bilduma posible egiteagatik, eta gainera liburu politak, edukia importantea da, baina itxuraz ere politak egiteagatik. 20. mendean lagun batek argitaletxe bat martxan jarri nahi zuen, eta etzekien nola ze diseinu erabili, eta aholku askatu zidan, ez dakit zergatik. Eta nik gogoan dut, Alberganiako liburu batzuk eraman izkiola, adibide gisa edo eredu gisa, hauek ustetzen dizkit. Eta orduan, diseinu hura libreki berreskuratu izan ere oso eskertzekoa da. Esker mila eta zorione. Zer egin Miranderekin, liburu honen abia puntuan Iruñeko Hizkuntza Eskola Ofizialean udaberrian edo antolatu genuen ziklo bat dago, Karrikiri elkarterekin batera haitu ginen lanean, eta orduan udaberrian, ez da egin martxoan, apirilean, mai inguru bat, baina mai inguru bat egin genuen izenburu berekoa, eta orduan Gorkak eta Katisak hartu zuten parte, erraten nahi nintzen, liburuaren abia puntuan udaberrian Iruñeko Hizkuntza Eskola Ofizialean antolatu genuen Miranderi buruzko ziklo bat dagoela, zikloa Karrikiri elkartearekin batera antolatu genuen, eta bertzeak bertze mai inguru bat izan genuen hizkuntza eskolan, eta orduan Gorkak eta Katisak hartu zuten parte, eta ekin batera Amaia Alizaldek. Ni aurkezle lanetan nahitu nintzen, eta azkenean bizitza horrelakoa delako, nik hirugarren lehenbiziko baino hirugarren testuak nik idatzi dut. Eta hortan gai hartu dut, segurazki hemen behin pensatzen dut aterako dela, Celineren, Louis Ferdinand Celineren izena. Celine idazleari buruzko liburu batean, Henri Godardek dio, momentu batean Celine pasatu zela auzi bat izatetik, Celine auzia, zer nazia edo zer zen kolaboratzailea, antisemita eta bar, pasatu zela irakurtzea eta idaztua izatea merezi zuen idazle bat izatera pasatu zela, ez? Eta nik uste dut, noizbait gauza bera gertatu beharko litzatekeela Miranderekin. Nehaitu naiz pixka bat ikusten, irakurtzen, zenolako gauzak, zenolako polemika izan diren Miranderen inguruan. Eta badira horre izenburu esanguratsu batzuk, ez? Mirande arazo, Mirande gogo eta itxigabea. Eta batez ere, eztabaida izan da, hor problema nagusia, edo nik aztertu dudana benpin, izan da, bere ideologia, bere eskuin muturreko ideologia edo bere nazismoa, ez. Baina eztabaida, eta niretako harrigarri izan da, eztabaida neurri batean izan da, benetan nazio ote zen, eta nik uste dut gutunak irakurrita, eta testu batzuk irakurrita, ez dagoela zalantza hondirik, hor ikusten da, arrazista eta fasismoaren aldekoa, eta berak hala aitortzen du. Eta orduan, aztertu dut zenolako estrategiak erabili dituzten ikertzaileek edo Mirande figuraz arduratu direnek, haren nazismoa ez ukatzeko, baina bai arintzeko edo pixka bat bigarren planoan jartzeko eta horre
testuan zena bizenak ere badira, espero dute inor ez haserretzea. Bueno, pues bat izan da banalizazioa, bueno, bai, Mirandek Hitlerren diskursoak entzuten zituen itxean, bueno, nik ere baitu nire maniak, bueno, nik ez dakit, ez, zigiluen bilduma egiten dut, bueno, ez dakit gauza bera den. Bertze bat izan da, planteatzean Mirande berez ustezko faxismo horren gibelean edo azpian hor pentsalari haundi bat dugula. Eta hor Nietzscheren eta Spenglerren edo bertze pentsalari batzuen eragina izan zuela, eta hor berez, gainera faxista atipikoa edo ezatekotan atipikoa izan zela, eta, bueno, zertan edo zergatik nagoen ados saiatu naiz azaltzen, hor adibidez, iruditzen zait neurri batean trampa pixka bat egiten dela, zeka aipatzen da Nietzscheren eragina edo Schopenhauer eta horla pixka bat pentsalari errespetagarriak aipatzen dira, baina Mirandek berak geratu zuen eretako Alfred Rosenberg batek, Sartre batek, baino haize gehiago balio du. Alfred Rosenberg ez da Spengler, ez da bertze mota bateko pentsolaria da, ez? Azken batean nazismoaren ideologo bat. Bertze bat izan da, batzuetan Mirandek emandako arrazoiak deskontestualizatu eta bertzei gabe onartzea, ez? Hor Iñaki Aginaga izeneko batekin polemika latza izan zuen, Aginagak bai leboratu zion nazien aldekoa izatea, eta Mirandek errandu ezetz, berak ez zituela lagerrak edo konzentrazio zelaiak eraiki, eta batez ere azpimarratzen du, ez zuela, ez zela ibili juduen atzetik edo juduak salatzen, ez zela kolaboratzaile izan. Nik uste polemika hortan ikusten dela eta hor kontestuan kokatu behar dela, leporatzen alzaiola, gauzak nola jartzen diren delitu bat, ez? Garai hartan hori delitua zen, kolaboratu izana, eta argi utzi nahi duela, edo argi utzi nahi izan zuela artikulu hortan, ez naiz kolaboratzen, baina gero, urrengo lerroan erraten du, baina Alfred Rosenberg, tipo zoragarria zen. Pixkat, gero, aldi berean muturreko edo kontrako jarrera izan da, ez? Baten batek, nunbait Mirandek erakusten duen faxismoa edo nazismoa edo razismoa aski ez, eta bilatu du oraindik potret beltzago bat egiten, ez edo. Eta orduan kasik biografia bat asmatzen dio Miranderi, bere testu batean hor bada, aipatzen da. Eta kontatzen du, segurazki, nik imaginatzen dut, irudikatzen dut Mirande Parisen SS-koi begira liluraturik, irudikatzen duzu, edo nik irudikatzen dut, bistro batean, kafe bat hartzen, irudikatzea libre baita. Edo gainera gero, segurazki txikitan, ordezko anaia izan zen, ez dakit arreba edo anai bat hiltzelako, eta horrek trauma eragin zion, ez dakit nola hor. Pelikula bat, ongi, baina, ikerketa lan batean, horrelakorik ezin dira erran ere ustez, ezin da erran nolako. Eta gainera bukaeran errateko, Mirande aur nazkagarria zen, nazkagarria, azkena, hipotesi baten gainean, berzi hipotesi bat, azkenean irain tonto batera llegatzeko, ez? Pixkat, estrategia horiek guztiak aztertu, komentatu, eta nire proposamena da, onar dezagun, baietz, faxista zela, nazia zela, nazien aldekoa, eta gero hor, ñabardurak sartzen handira, ez? Nik uste, galdera horri, orai, bota behar duan galderari ez dioten antzun, baina zer da larriagoa, 30 hamarkadan antisemitismoan auspotu izena, Zelinek egin zuen bezala bere panfletoetan, edo 50 edo 70 hamarkadan antisemitismoa bulkatzea edo antisemita izatea. Hor badira Europan izan dira, benetan naziekin, faxistekin kolaboratu zuten idazle batzuk, ez? Eta nik uste dut herrialde guztietan, Zelinen izena behin da berriz aipatzen da, baina badira Ezra Pound ere, ibili zen faxistekin, D'Annunzio ere futuristak Italian, badira zerrenda luze samar, eta Frantzian baten bat gero fusilatu zuten Brasilak edo. Beraz, hori ñabardurak sartzen ditu, baina nik uste dut onartu beharko, bai, eta gainera nik gutunetan egiten duen adierazpen batzuetan ez dut originaltasuna handirik ikusten, ez
ez dakit noiz, orai buruz ari naiz, baina uste dut, pues claro, beltz batek edo kolore iluneko batek laguntzarik eskatuko balu, segurazki emanen lioke, baina zuri bati ez, eta gaur egun entzitun ditugun tabernako argudioiek ere botatzen ditu batzuetan, gutunetan. Ez da, nik ez dut hor pentsalari handirik ikusten dut, eskuin muturreko gizontxo normal bat. Nik uste, onartu erkuna baietz, baina ez zela bakarrik nazi izan, bertze gauza batzuk ere izan zela. Bertzeak bertze, literato edo idazle handia. Eta horri ere, kasu inberko nioke, eta nik uste liburu honetan, horri egiten zaiola kasu, ez? Eta, hoxe da, pixkat, nik lehenbiziko testuan, edo liburuan dagoen lehenbiziko testuan, nik kontatu duan, edo aztertu duan. Ordenari jarraitu. Orduan, eni tokatu zait behar bada errazena, Miranderen poemak aztertzea, eta poema publikatuak bakarrik hartu ditut, egia da gutun horiek eta eginak zirela, ez zirela eginak publikatuak izateko, eta defendatzen dutana ene testuan da irakurketa zintzuaren kontzeptua, hau ez da aneria, Maris Brumont ikerlariarena da, irakurdi ditzagun Miranderen testu publikatuak, argitaratuak, zabaltzeko eginak zituen horiek zintzuki, ordan egia da, atzean ideologia hori ezin dugula ahantzi, baina poemen kasuan, eta Koldo Izagirrek dion bezala, aurre politikoak dira edo apolitikoak dira bere poemak, hor dira irudiak, metaforak, Baudelaire hor da gibelean, badaolako iruditeri bat egia da gero aman komunian badituenak puntuak nazienarekin, baina ez da demonstrazio koherenterik edo filosofia egituraturik. Eta beraz horrengatik nik diot irakurtitzagunaren poemak, eta gainera poema horietan gehienak gizarteratuak dira jadanik, gure klasikoak bilakatuak dira, ez dakit hegoaldean, baina iparaldean kantatzen dira zonbaitzuk, bazkaritik landa edo bestak direlarik, orduan nola zentsuratu orain hain sartuak direnak gure erreportorioan Oskorri, Imanol, Mikel Marquez eta beste hainbati esker. Orduan epaiketa morala ematea poema horietan, olerki horietan, iduritzen zait zentzu gabea dela, hasteko ezagutzen ditugun poemak kontuan hartzen balin badira. Orduan biztan dena, batzuetan izanen dira irudi deseroso batzuk edo behi batzuk, baina Mirande izan da ere behitzailea alde horretatik, bere ikuspegi iritarra, bere etxipen existentziala, bere gogotua, eta azken finean bere buruarekiko zuen gogotua azaldu zuena poemetan, eta nik ikusten dut hor poeta patetiko bat, zentzu etimologikoan sofritzen zuen izaki bat, eta horregatik aipatzen dut ere poeta madarikatuen genealogia hori, eta Verlainek aipatu zuena, eta guk ere badugu gure poeta madarikatua, horrek ez du barkatzen behar bada bere ideologia, baina beria zuen, ez dut erraten behar dela bestek baino gorago ezagri, apalago ere ez, bere tokia beharko lukela gure panteoian, besterik gabe. Bueno, tamene kapituloak pixka bat liburua izten du, eta bueno,
saiatu naiz, liburuaren titulu horri erantzuten, ez dut lortu noski. Ze iruditzen zait, Miranderen auzi ireki bat dela eta irekia izaten jarraituko duela, ez? Segurazki jartzen gaituelako literaturaren historian askotan errepikatzen diren galdera batzuen aurrean. Lau zehazki aztertu ditut, zein da Miranderen testuen harremana, testu horien egilearekin, ze harreman daukate testu horiek era berean, bere garaiko errealitatearekin eta gaur egungoarekin, zein da bestalde publikatu diren hizkuntzarekin eta kultura horrekin duten harremana, eta azkenik ze harreman dute bere irakurleekin bai lehen eta bai orain, ezta? Bakoitzetik pixka bat laburpen txiki bat egiteko, esango nuke autorea eta obraren arteko harreman horri buruz, askotan errepikatu izan da, eta ia klitxe bat bihurtu da, egilea eta obra bereiztearen kontua, ez? Beti horregongo den kontua da, niri gehiago interesantzen zait, egilea eta egilea bereiztea, alegia, egile biografikoa eta egile literarioa. Eta irudipena daukat, eta pixkat aipatu dituzuen gauzetan ere ikusten dut, askotan Miranderi buruz hitz egitean egile biografikoa aritzen garela. Oda, nor zen Mirande, non bizi izan zen, zeinekin eduki zituen polemikak, zeinekin izan zituen harremanak, benetan izan ote zen Jean-Marie Le Penen adiskidea edo behin koinziditu zuten leku batean bakarrik. Kontu interesgarriak dira, egile baten biografia aztertze baldin badugu, baina niri interesatzen zaidana Miranderengan bere testuak dira, bere literatura da, eta egile literario bezala zer egiten duen, ez? Eta uste dut hortik irakurrita mami handiago ateratzen altzaiola bere obrari. Deskartatu gabe bestea, hau da, literaturaren historia bat egitean, egilearen biografiare kontuan hartu behar da. Baina ez dut uste obra epaitu behar deni bere biografiaren arabera. Baizik eta testuak bere nolabait immanentzian daukan, dauzkan ezaugarri horien arabera alegia. Bigarrenik, horrek nolabait errealitatearekin duen harremanaz ere. Batzutan uste dut gaur egun dena oso modu literalean eta oso modu nolabait errealitateari oso pegatuta irakurtzen dugula, eta hori Miranderen kasuan iruditzen eko problematikoa dela. Batez ere Miranderen obraren zati batzuetan, adibidez narratiban eta poesian. Alegia, zuk hartzen baldin baduzu Miranderen ipuinak eta urbesoetako abera hartze baldin badituzu, eldarnioaren kontua beti hor dago, ameskeria, gaua, mozkorkeria, orduan, bada literatura, nolabait, errealismoaren postulatuetatik bereizi xamar ikusten dudan, eta esango nuke poesian ere badago halako giro lainotxuago batzuk sortzeko joera bat Miranderen poema askotan ere. Orduan, uste dut askotan ere behar bada akats bat egiten dugula, eta da bere ideologia kontuan hartuta irakurtzea Mirande narratzaile gutxi gora bera errealista bat bezala edo poeta sozial bat bezala. Eta nire ustez egilearen intentzioa garrantzia baldin badu obra bat baloratzerakoan, hori ez da oso bide zuzena nire ustez Miranderen obra interpretatzeko. Pixkat hizkuntzarekin eta bere kulturarekin lotutare saiatu naiz nire testuan batez ere idazten hasi zen garaiarekin lotura batzu bilatzen, ez? Ematen du batzuetan Mirande ikusten dugula euskal literaturan halako elementu isolatu bat bezala edo oso harreman gutxi izan zituenak, ezaguna noski Binagabaitiarekin, Peilenekin eta abar izan zituenak, baina obrari begiratzen baldin badiogun, nik uste dut beste lotura batzuk aurkitzea ere ez dela zaila. Batez ere hasieretan, hor bauzka pare bat ipuin adibidez, zeinetan bikote harremanak planteatzen diren modua eta hor sortzen diren gatazkak eta momentu batean gizonak emakumeari eraso egiteko modua, ez den oso desberdina adibidez Txillardegiren Leturiaren egunkari eskutuarekin, eta ni harritzen nau lotura hori nola ez den hainbeste aipatzen ez, eta nola Mirande problematikoan eta bada, aipatu diren arrazoiengatik, baina behar bada gure beste obra kanonikoago batzuk ere badituzte alde problematiko horiek eta ez ditugu hainbeste aipatzen, ez? Hori batetik, gauza bera ere alde ideologikotik, eta mara aipatu da Nietzscheren eragina,
Eta nik uste dut hori badagoela Miranderengan, beste batzuen ere bai, Rosenbergena eta noski. Nietzscheren eragin hori adibidez, Miranderen hasierako testuetan nahiko paraleloa da Arestiren lehenbiziko garaiarekin ere. Maldan bera edo batez ere Maldan berako Aresti hori nahiko Nietzschearra da eta Mirandere bai, ez? Orduan badaude kointzidentzia batzuk, gero plano ideologikora eraman da, behar bada oso mutur desberdinetan kokatu arren idazleak, plano literariotik begiratuta, bueno, hor, badirudi egon zela 50 hamarkada hortan alako zoru amankomun bat idazleek nolabai literatura berrera ikitzen hasi behar izan zuten momentu horretan, ez? Eta, bueno, uste dut, kointzidentzia haiek ere begiratzea importantea dela, ez dut uste Mirande guztiz irudikatu dagoen bezain isolatu dagoen zenik. Bere garaiari erantzun bat emana izan ziola. Besterik da, gero ze bide hartu zuen, eta horretan bai, Arestirekin eta Txillardegirekin, eta horrekin bideak oso desberdinak direlaz. Eta, bueno, eta azkenik irakurleekin duen harremanaz ere hitz egin nahi izan dut, bai bere garaikoekin eta bai gaur egungoekin. Eta hor uste dut, ere badagoela kontu bat, Iñaki Aginagarekin izandako polemika hura aipatzen da, bada beste polemika bat ere eukizutena Enbata mugimenduarekin. Eta uste dut, batez ere Enbatarekin eukizuten polemika hartan badagoela testua fundamentala dena gerora euskal literaturak hartu zuen ibilbidea ulertzeko, eta Igela aldizkaritik idatzi zuten Igelak azken hitza bere, ez? Uste dut, izan litekeela behar bada lehenbizikotako testua non euskal literaturaren autonomia moduko bat aldarrikatzen den mugimendu abertzale edo beste mugimendu sozialekiko, ez? Eta hor zegoen nik uste dut Aginagarekin eukitako polemikaren puntu bat. Aginagak erantzun politiko bat eman zion, berez, naiz eta kontu politikoak sartu literaturari buruzkoa zen artikulu bati, ez? Eta nik uste dut Mirande minduta sentitu zela irakurketa politiko hori egin zitzaiolako, berez beste kontu batzuk nagusiki behar bada lantzen zituen artikulu batean. Orduan hor gai hori badago, eta gai hori egonda eta jarraituko du egoten ustez. Gero Mirande beste momentu batean, ez idatzi zuen garaian, baizik eta 80ko hamarkadatik aurrera segurazki, berrartu baldin bat zuen euskal sistema literarioak izan zen nik uste dut autonomia literario horren ikuspegitik. Eta segurazki, eta orain beste momentu batean gaude, baina bueno, autonomia literario horren ikuspegitik behar bada baloratu izan zaizkio testu jakin batzuk eta beste batzuk erlatibizatu egin dira ere bai. Nik uste dut orain berriz ere bueltatu garela irakurketa, bueno, politikari eta realitate sozial horri pegatu dagoen irakurketa bat egitera, eta hor berriz ere Mirandeen problema guztiak mai gainean dauzkagu, ez? Eta hor daude, eta ez dut uste ukatu behar direnik, ez da erlatibizatu ere, ez? Horren arira, bueno, uste dut testu importante bat dagoela hor Emilio López Adanek 1988an jakine argitaratu da, nun nolabait Miranden ideologia disekzionatzen duen, Jon Mirande eskuin muturreko idazlea, da titulua. Ados nago, Emilio López Adanek hor esaten dituen, ideologikoki esaten dituen kontu askorekin, iruditzen zaitala ere, irakurketa literario gisa, beste leku batetik begiratu beharko litzaiokeela, eta bueno, hori ere saiatu naiz egiten nire kapituluan. Eta azken ondorio gisa eta liburuaren galderari erantzunez, ni proposatzen dudana, eta uste dut nahiko ados gaudela hirurok honetan, da, Mirande bere argilunetan irakurri behar dugula, ezta? Ukatu gabe izan zituen alderdi baztergarriak, baina egile literario gisa ere duen balioa ere ukatu gabe, ez? Ustet, beti ibiliko garela bi alde bien arteko dialektika batean. Markosen txanda. Mila esker. Bueno, ni laiko liburu honi buruz oso aspaldi hartu nuen argitaratzeko konpromisoa. Gero
igual orain dela 15 urte edo. Gero, ikastetxean, nire lantokian ikusitako zenbait kontuk, funtzean katolikoen privilegioek, akulaturik pentsatu nuen idaztea laikotasunaren aldeko panfleto bat. Argudioak botata, laikotasunaren alde, bereiziz esaterako pekatua eta delitua, edo ze ondo etorriko litzaiguken benetan bereiztea estatua eta eliza, edo adibidez goraipatuz Deschamps, entrenatzaile frantsesaz, mundialean, bere taldean bazituen musulmanak, kristauak, juduak, agnostikoak, eta batzuk hasi ziren beraien dieta bereziak exigitzen, eta Dechampsek esan zuen, ez hau da errepublika txiki bat, eta beraz dietistek erabakiko dute janaria eta irabazi zuen mundiala, ez? Baina, aldi berean kontuz frantsesekin, ze frantsesek laikotasuna asko maite dute, hori da beraien identitate nagusia gaur egun hizkuntzarekin batera, baina laikotasunarekin batera sartu nahi izan digute, hori hizkuntza bakarraren porrua, ere bai, horregatik Jules Ferry ez da oso maitea iparraldeko abertzaleen artean, eta proposatzen nuen behar badakuk bilatu beharko genukela gure laikotasun propioaren sustraia ez Frantzian, baizik eta Herbeheretan, Spinozarengan, ze frantsesek doain hori dute, esatu dute gu gara munduko faroa, eta laikotasuna asmatu dugu, eta denek egin beharko lukete guk egiten duguna, baina egia esan Mexikon ezarri zen laikotasuna Frantzian baino lehenago, eta Spinozak arrazoitu zuen askoz ere hobeki, hago laikotasunaren alde edo zen frantsesek baino, ez? Horretan nenbilen, eta halako batean, gero erlijioaren etimologia, erlijioa nondi datorren, zer den religare, relegere, polemika hoiek, laiko, laosetik dator, grekeratik, horrako kontzeptu orokor batzuk ari nintzen lantzen, eta halako batean agertu zen adimen artifiziala. Eta orduan galdetu nion ChatGPTri zeintzuk dira gaur egun argudiorik sendoenak laikotasunaren alde. Eta segundo batean, erantzun zidan primeran, nik egin nezakena, baina asko zero beto, ergatiboak bere tokian, txutxumutxu marratxoarekin, zurrumurru marratxori gabe, ikusmin marratxori gabe, jakinmin marratxoarekin, oso ondo, eta ordan pentsatu nuen, ze zentzu daukan, nik idazte horrako zerbait, edo zeinek egin dezake, galdetuz ChatGPTri eta erantzuna kateatuz, edo zeinek atera dezake laikotasunaren aldeko panfleto bat, ez? Eta pentsatu nuen idaztea. Adimen artifizialak ez dakien zerbait. Uste dut ez dakiela. Eta da, nire bizitza, hau da, zerk eraman nauen laikotasuna aldeztera, eta, hezkuntza laikoa izeneko talde batean militatzera, ez? Hau da, ni, ez dakit, berez, ez naiz oso, ez dakit, militantea, izaeraz, eta zergatik nago horrelako talde batean, bilerak egiten jeltzaleekin, sozialistekin, bildukoekin, saiatuz hori zartezaten beraien hezkuntza legeetan, laikotasunaren aldeko zer, ez dakiz zer, nola iritsi naiz onaino. Eta liburua hori da funtsan, ez da autobiografia bat, erlijioarekin izan ditudan harremanena, gutxi gora bera, hortan oinarritua, eta txikitandik hasita zailtasunak elizan ulertzeko esaterako jauna ni ez naiz inor zun eretzan sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Zailtasunak horrelako esaldiak eta Bibliako parabolak ulertzeko, gero, familia kontuak, ez?
ez dakit, osaba, PP, antiklerikal, komunista, sutsua alde batetik eta bestetik izeba zerora bat, arizkunen klausuran bizi izan dena 19 urtekin sartu zen eta 84 urtekin hil zen, orain dela pare bat urte, mutur hoien artean familia kontuak eta bat, gero nerabezaroan lilura zenbait testurekin, batez ere sexualitateari lotuak, ez? Kristauek, jaso dituzte bi agindu ez oso bateragarri, hasi eta ugal zaitezte alde batetik, eta gero kastitatearen aldeko deia. Orduan, ze arazo izan duten horrekin, nola igursten zuen San Benitok lizunkeriaren organoa sasia arantzadunetan desira naturala sentitzen zuenean, nola hartu dituzten, nola daukaten kristauek bestiario liluragarri bat, ereduekin eta kontraereduekin, ez? Sexuari daukionez, adibidez, elefantea eredu, hiena eta erbia kontraeredu, eta zerriarekin monoteismoek izan dituzten problemak ere bai, horrako kontuak agertzen dira. Gero, aingeruaren figura zoragarria da ere bai, batez ere aingeru eroriarena, da, Lucifer, Loiolako Ignaziorentzat oso garrantzitsua da, azpeitiarra denez, harreman estua dauka Deabruarekin, ez? Eta gero, oso librezkoa da garai hartako harremana, erlijio kontuekin, baina gero, 80ko hamarraldiaren hasieran, hor bai izan nuen topaketa erreal bat, bizitza egunerokoan, Satanasekin, eta horren berri ematen dut. Eta gero baita ere nola aholkatu zidan gure ikastetxeko erlijio irakasleak exorcismo bat egiteko gure etxean, guretzean gertatu zen, Bermeora iritzi eta saldu ziguten guardia zibil batek trafikokoa eta bere emazteak, etxe txiki bat, eta izenpetu genuen notarioan salmenta eta bar, eta gau hartan bertan gizonak hil zuen emaztea, lo zegoen bitartan, eta gero bere burua hil zuen. Orduan, institutoko apaizak esan zidan, ezin zuela gure etxea bedeinkatu, ze presioak izan dituen sufrea erretzeko. Ze dirudienez sufre erretzeak usatzen ditu espiritu gaiztoak eta bar, ez? Baina kriston peste hausten du. Orduan, proposatu nion bedeinkatzeko etxea, eta horrela usatuko zituen espirituak, baina besterik gabe. Eta esan zidan, ezin dut zure etxea bedeinkatu, ze bedeinkatu da benedikere edo barak, hau da, zerbait ona esatea zerbaiti buruz, eta zure etxeari buruz ezin dute zer onik esan, ze zientzia modernoak frogatu du pertsona bat luzaro bizi baldin badat leku batean, nahiz eta alde egin bere energia bertan gelditzen dela, eta beraz zure etxean dago suizida eta hiltzaile baten energia. Aurrena egin beharko genuke exortismo bat, eta nik ez daukat baimenik, gotzaindegiak ez dituzten exortismoak egiten, beraz. Flipatu da gelditu nintzen. Pentsatzen nuen exortismoa eta zirela pelikuletako kontuak eta bar, baina ez. Ikerketa serio bat egin dut katisiman, ze katisima da katolikotasun ofiziala, eta deabruaren existentzia dogma da. Exorcismoa praktika ohikoa da, eta barrez, horrako ezusteko batzuk hartu nituen, gero institutuan, kontatzen dut, gora berakan, ikasekin, zuzendari izatera behartu ninduen ikuskariak alako batean, eta hor ikusi nuen zeintzu ziren zehazki katolikoen privilegioak, eta zerrendatzen ditut, eta horrek eraman ninduen, hezkuntza laikoa elkartean parte hartzera. Eta gero
militantziako pasadizo batzuk bukatzen dute liburua, eta gero zenbait hileta elizkizun tokatu zaizkit aspaldi hontan, eta sumatu dut horrelako aldaketa bat apaizen aldetik, ez? Pentekostalen alde edo evangelista amerikanoek erabiltzen dituzten horrelako dantzak eta oihuak eta aldarriak eta teatroa, espektakuloa, emozioa, hori dirudienez badatorkigu. Deskribatzen dut horrelako meza bat, Irunen, hileta elizkizun bat, apaiz dena oso potentea, iaia, ez dakit, hor handik atera ginen entzuleok Espiritu Santua barruan genera mala, eta gero horren barruan, ze Leon Amalogarrenak esaten du sakonki hausnartu behar dugula, zelan erabili edabideak eta komunikazioa oroar fedea zabaltzeko, ez? Eta agian, ez dakit, horren baitan ulertu beharko litzateke, Torremolinosen gertatu berri dena, harrapatu dute Toledoko artzidiozesiko apaiz bat, 10 papelinarekin kokaina arrozaz beteak. Eta agian mezaren kalitatea hobetzeko erabiliko zuen, hau da, bere buruari zen sakrifikatzen Jesukristoren alde, batek daki. Hor, hausnarketa hori igual urrengo liburu baterako utziko nuke. Hori da funtzean liburua. Autobiografia antzeko bat erakusten duena nola iritsi nahi zen hori laikotasunaren alde militatzera. Mila esker. Mila esker lau autorei. Ikusten duzuenez liburu diferentea dira biak, baina ia esan ezait bururatzen liburu oberik Patrika bezalako sail bati abia da eta abia puntua emateko. Beraz, eskerrik asko berriz ere, lau autoreo, eta ez dakite norbaite galderarik edo baute duen. Zuzenen autoreak dauzkazu hemen konturen bat argitzeko edo. Beraz, nahiko bazenute. Eta bestera nik uste nahikoa, ez? Hitz egin dugula eta liburuak ondo xamar aurkeztu ditugula, eta beraz inork ez badu ezer gehiago esatekorik, eskerrak berriz hona etortzeagatik. Eta hori, uda berri arte berriz ere, agurtzen gara uda berri arte, Patrikako printzipioz beste bi ale aurkeztuko baititugu bertan. Ordu, mila esker, eskerrik asko.